Agustina Arrieta Urtizberea naiz, eta liburu hau aurkeztera nator. Liburuaren izenburua Bidez bide hausnarrean da. Eta azpititulo gisa agertzen da halako deskripzio zabal bat. Zenbait gogoeta eta omenaldi filosofiko, pentsamendu feminista filosofiarako sarrera batean. Liburua EHUk eta UEUk batera argitaratu dute. Lan honetan jorratzen ditut gizartean bolo-bolo dabiltzan gai batzuk, eta nire irudipena da gai horietan filosofiak baduela zeresana, eta filosofiaren ahotsa faltan somatu dut. 3 zatitan banatzen ditut gai hauek guztiak. Lehenengo zatian, besteak beste, aztertzen dut negazionismoaren auzia, aztertzen dut fikzioaren eta ez fikzioaren arteko muga lausoaren auzia. Bigarren atalari dagokionez, nik duela ja 8-9 urte idatzi nuen filosofiarako sarrera bat, eta bertan filosofiaren azpiadarrak aztertzen ditun, sarrera moduan, eta hortikan gutxira ikusi nuen ahots batzuk falta zirela, eta ahots horiek ziren noski emakumezkoen ahotsak. Orduan, urte hauetan, nire klaseetan ahots horiek protagonismo handia izan dute, eta esperientzia hori oinarri gisa hartuz beste atal hau landu dut. Eta bertan, liburu hartan jorratutako gai berberak aztertzen ditut, baina ahotsak oso diferenteak dira eta emakumeen ahotsak dira. Eta hirugarrenean 3 omenaldi filosofiko. Izan zitezken beste egile batzuk, egia esateko, baina 3 aukeratu ditut. Alde batetik Bertrand Russell, bestetik Susan Hack, eta klasiko bat, David Hume. Orduan, ikusten den bezala gai asko, agian bakarren batek pentsa dezake oso sakabanatuta dabiltzan gaiak direla, baina ahalegin berezi bat egin dut, itxura sakabanatuta dauden gai horiek sare batean jartzeko.